Kaixo guztioi, Lasere Zumarraga ikastetxeko eskolara hurbildu gara. Hemengo irakaslei zenbat galdera egitera. Eta zuek esango dizute, zeri buruz izango dira galderak? Esperimentazioari buruz izango dira. Az gaitezen! Kaixo, galdera bat egingo dizut. Zergatik dira garrantzitsuak esperimentazioak haurrezkuntzan? Esperimentazioen bidez, haurrek euren kabuz deskubritzen dute mundua. Jolasaren eta manipulazioaren bitartez, material desberdinek nola funtzionatzen ikasten dute. Eta ikaragarriak osatzen dute. Kaixo, Marikarmen, zer ikasten dute umeek esperimentatzean? Gauza asko ikasten dute, behatzen, konpartitzen, gauzak partekatzen, arretan pixka mantentzen. Kaixo, Ana, zer material erabiltzen dituzu esperimentazioetan? Material ugari, adibidez material naturalak, hostoak, pinaburuak, eta baita egunerokoan erabiltzen ditugun gauzak, kartoi kutxak, poteak, koilarak. Zer da zure esperimentazioa egitera gara? Zaila da esatea, asko egin ditugu, baina urarekin eta arearekin oso ondo pasatzen dute. Arearekin transbasak egiten dituzte, pote batetik bestera, eta urarekin botatzen ditugu uretara jostailu desberdinak eta ikusten ditugu ea flotatzen duten edo ez. Kaixo, Ainoa, zer egiten dute umeek gauza berriak aurkitzen dituztenean? Oso poziko ospatzen dugu. Adibidez txikia diranean, hemen aurre eskolan, pozik, txaloka eta algaraka ospatzen dugu. Pixkat helduagoa dianean, adibidez, galdetu egiten diegu, zer gertu dan, zergatik, eta orduan beraiek horrela azaltzen digute zer ikasi duten. Zer egiten dute umeek esperimentazio momentuetan? Oso pozik eta ilusioz ibiltzen dira. Batzuetan, beraientzako sorpresa izaten da. Orduan aurkitzen dutenean beraien esperimentazioa, egunean tokatzen dena, batzutan harrituta geratzen dira, bestazutan barrezka egiten dira, baina hori bai beti adi-adi egoten dira. Gainera beste modu bat da beraien izakera azaleratzen hasteko. Zergatik gustatzen zaizu? Zuri esperimentazioak egitea irakasle bezala. Azkenean nik uste dela modurik politena umeak dutena gauza berriak ikasteko. Gainera ikusi besterik ez dago beraien emozioa aurpegia. Hori ez da sekula gazte. Zeratu ustez, ekartzen dute onur handiena. Konfidantza eta autonomia. Umeak gai dira beraien gauzak aurkitzeko eta hori oso garrantzitsua da beraien garapenerako. Eta Ana, gurasoei mezu bat bidaltzen badiozue, zer esango zenioke? Ez eukitzeko beldurra umeak zikintzen baldin badira. Zikintzea esan nahi du oso ondo pasatzen ari direla. Eta baita ere, gomendatuko nieke, esperimentazioak ez bakarrik eskolan egitea, baizik eta etxean ere. Azkenengo galdera. 3 hitzetan nola definituko zenituzke esperimentazioak haurrezkuntzan? 3 hitzetan, jolasa, emozioa eta ikaskuntza. Eskerrik asko gure elkarrizketa ikusteagatik. Esperimentatzen jarrai dezagun. Ikasten eta disfrutatzen! Hurrengora arte!